Vale, bueno, arratsaldeon, berriz ere, eta, bueno, lehenengo eskerrik asko etortzeagatik. Aurtengo 3. solasaldi musikatura, eta, bueno, pues, lehenengo eskerrik asko eta txalo bero bat etortzeagatik, Ibai, eskerrik asko. Bueno, aitortu behar dut, kartela itzela berak bializiala eta jo egunei, baina bakarrik joango naiz, ez da taldekideik etorriko eta ibilbedi jarriko dugu eta ni bakarrik argazkian edo ez, eta bai, jarriko dugu. Espero zenuten jende gehiago, ez zen atokian. Argazkian jarriko ni bai, bakarrik. Bueno, hasiera emango diogu azkenengotan egin dugun bezala. Suposatzen dut batzuek ezagutuko duzuela ibilbedi, baina igual batzuek ez duzu ezagutuko nondik datorren, eta pues hemendik dator. Ez dakite norbaitek ezagutuko duen, baina altxatu tizatoz. Zoro hitzapen duzu, lehen pizkat komentatzen ibili gara, eta bainatit altxatu, bai, eta gogoan dut, baina horiek txikiak ziren, ez? Eta ez dakit norbaitek ikusi duen, edo aukera baldin badukazu ikusteko. Zoro hitzapen duzu? Azken aldian ez dakit zergatik, baina tokatu zaita askotan hitz egitea honi buruz. Askotan galdetu didate, eta egon naiz urte asko, horretan asko pentsatu gabe, eta hola automatikoki egin nuen zerbait, eta hola modu naturalean gertatu zen zerbait balitz bezala. Eta izan zen garai oso arraroa, bai, oso gazteak ginen, hasi ginen taldearekin 2010an, eta nik 2010an nituen 12 urte. Hori zen, DBH-ko... 6. mailatik DBH-erako uda horretan, horre egin genuen gure lehen kontzertua. Eta oso gazteak ginen, disketxe batekin hasi ginen hasieratik, eta orduan ez ginen bat ere konstiente momentuan, zer zen hori. Eta orain denborarekin eta perspektibarekin, zagit, beti iruditu zait garai oso guapo bat, eta zagit asko ikasi dut, eta jende asko ezagutu dut, toki asko ezagutu ditut. Oroitzen naiz lehen komentatu dizut, baina oroitzen naiz agurainen izan ginela ikastolan, edo institutan, bueno, ez naiz oroitzen oso ongi. Baina hori 14 urterekin Euskararen egunean edo kontzertu bat ematen, ikasleekin eta igual hemengo baten bat izan zen, garai horretan. Bai, vale. Gero bilatuko eta ea lortzen duan argazkirik eta gero nahi bauzue bideoan jartzen alduz argazkiat. Eta baitut olako oroitzapen randomak pixkat. Eta azken hilabete hauetan ohartu naiz gauza batekin, edo oroitu naiz gauza batekin. Eta zen, hain gazteak izan da, egiten genituen harreman gehienak, kontzertuetan eta, zirela gu baino asko zelduagoak ziren pertsonekin. Eta hor sortzen ziren botere harreman batzuk pixkate turbioak. Eta horri bueltaka ibili naiz, azken aldian. Orduan, oroitzapen ona, orokorrean. Baina, bueno, baziren gauza batzuk ere, hola pixka tarraroak. Ez que horri irakurri nizun esaldi bat, eta kurioso iruditu zitzean, ezakit usteko garaia, utzi zenutenean, bueno, utzi, ez duzu utzi, baina, bueno, hor galitu zinetena edo dena alakoa. Guk gure musika egin genuen, baina jendeak altxatu entzun nahi zuen oso gaztetxoak ginelako. Bai. Sentsazio hori eukizan duzu, Bai, ezagit, batez ere... Zuek ikustera jutea... Bai, aldaketan dia izan zen, 2. diskotik 3. Lehenengo disko atera genuen 2013an, 5 urterekin. Bai, 2. eta hori izan zen bizkat ezagunena edo 2014an, 16 urterekin. Denek genituen 16 urte, bajistak ere bai, baina bajista zen gu baino askoz txikiagoa, zagit gure irudia zen, bueno, pixkat komikoa ere,
nik estenatokian nuen egoteko modua nire referentengatik edo zenola pixka de flipau. Eta ni berez ez naiz bat ere olakoa eta nahiko lotxatia naiz eta pixkate atzean egotekoa. Baina ez dakit estenatokien hola ibiltzen nintzen. Eta orduan ikusteko ginen talde bat hitz egin duanarengatik garaian gure kontzertuetan egon zen jendearekin eta bai, kuriosoa ikusteko, graziosoa. Eta gero 3. diskoarekin 18-19 urte genituen, nik bizarra nuen, bajista batean olakoa zen, eta bilakatu ginen talde normal bat. Eta gure Euskal Herriko estena horretan, industria txiki horretan, ez zuen beste hola gauza interesgarriagorik eskaintzeko taldeak. Eta bai, nik nabaritu nuen asko, diferentzia hori. Niri burura etorzitzen, bueno, igual jende asko ez dugu, batzuk gogoratuko etorzitzen burura hau irakurri nuenean, Zakit batzuk gogoratzen duzen norzen bitxorra jape, gogoratzen duzu, horri ahotsa aldatu zitzaiola, eta etorzitzen burura hori. Izan zituen kriston mobiak, bitxorra japek. Londresera joan zen, ezagitzer, Vale, bueno, etapa hori bukatu zen. Eske badiru dira irigala, zenbat urte dituzu gaur? 28. Eta, claro, dara matzazu 16 urte, jotzen. Ia, veteranoa izango bazina, bai. Eta hortik, benetan izeneko WhatsApp bat sortzera nola pasa zinen? Hort artean, justo, garai horretan, gero joko dut kantu hori, eta zait bizkati, zein dut horri buruz ere bai, nahi bauzu eta nahi bauze. Baina garai horretan nire amailtzen, eta horrek dakarren guztiarekin. Eta orduan justo altxatu zegoen momentu batean nola pizkat, hori, aipatu dudana ez, iaz ginen talde guai bat ikusteko. Eta desegin zen nola nahiko modu naturalean. Eta orduan amaile eta gero hasi nintzen horri buruz idazten eta gauzak sortzen horren inguruan doluari buruz eta laguntzen zian horrek, pixkate kanporatzen, mierda guztia. Eta izan nuen tartean beste proiektu bat Zangozako lagun batekin, Javierrekin, gaur egun ibilbediko bajista dena. Eta elkarrekin izan genuen proiektu bat, eta garai horretan sortu ziren lehen abesti batzuk gero ibilbedin publiko egin zirenak edo grabatu genituenak. Eta justo idazten nengoen momentu horretan, eta kantuak egiten eta beste gaur egun taldekide momentuan besterik gabe lagun ametxek ere izan zuen nolako egora dolu prozesu bat edo. Eta bera ere hasi zen horri buruz idazten. Eta orduan aspaldi genuela buruan nahi genuela noizbait zerbait egin elkarrekin eta kantuak sortu zerbait egin. Eta Areta eta Amets atera ziren kontzertu batetik, Silvia Perez Cruzen kontzertu batetik Donostian. Eta ezakit, oso impactatuta geratu ziren kontzertu horrekin. Eta sortu zuten WhatsApp talde hori. Orduan benetan egingo dugu. Bai, hori da. Taldea ditzen da benetan. Oraindik ere erabiltzen dugu, Eta hor sortu zen, ibilbedi sortzearen ideia. Orduan, aurretik Javierrekin nuen proiektu hori hartu, eta batu nuen, Amets eta Aretarekin, elkartu ginen bi taldeak edo, eta hor sortu zen ibilbedi, 2018-19. Eta jarraian joko zuen, gaur joko zuen lehenengo abestia, bueno, komentatu zuen bezala, Amari eskainitakoa egindakoa. Bai. Zer da abesti hau zuretzako, bueno, ez dakite, egon nintzen dudatan galdetu edo galdetu, baina, bueno, zer kantatzen duzunez, zuzenekoetan ere, eta diskoan atera duzu, guk zuztu ikaslei ere jarri nien abestia, eta, bueno, gogorra bezain, ez dakit nola esan, bezain polita da, ez? Bai. Baina, lehenengo pertsonan bizi duzun hori kontzerturo kontatzeak, oza, kantatzeak, gertatu zai gauza bat kuriosa abesti honekin, eta hau izan zen sortu nuen lehena ibilbedirentzat edo, hola pentsatua.
bai, 10 eta 3-4 egunetara edo. Oso momentuko gauza bat izan zen, eta oso azkar, eta oso, hola. Eta hasieran izan zen, eta izan da urte batzuetan zehar, zerbait tristea eta zerbait hola emotiboa, eta ez, pixkat hola. Baina nahiko azkar eman nion buelta pixkat horri, eta ez, gaur egun niretzat ez da kantu bat hola oso barruan sentitzen dudana, eta bai, adezakit, aldatu zait pixkat irudia. Galdetzen dut, aspaldi ez dugula kontzertuetan jotzen, baina egiten ditut saio batzuk musikariak ikastetxetan programan, eta ikastetxetan egoten naiz olako hitzaldiak edo ematen. Eta beti kantatzen dut eta kontatzen dut historia guztia. Eta galdetzen diet beti ikaslei ea zer iruditu zaien abestia. Eta beti esaten dute, adjetiboak erabiltzen dituzte, eta beti esaten dute polita eta tristea. Bi horiek agertzen dira beti. Eta hori zen niretzat ere, hola zen tristea zen eta polita. Eta egiten zait oso kuriosoa, ze berez triste eta polita adjetiboek printzipioz ez dute bat egin beharrez. Osea, triste gaudenean ez da, ze guai, triste nago, ez? Gaizki gaude eta kantu horiek sortzen du beste zerbait, eta uste dut dela, ohartu naiz dela, arteak eta, arte disiplina gehienek edo denek, lortzen duten zerbait, eta sentitzen duenean publikoak edo zu ikusle bezala pelikula batekin edo irakurle bezala liburu batekin, sentitzen duzunean kontatzen dena egia dela, edo benetako zerbait dela, ba igual errazago egite dizu klik zerbaitek, ez? Tipikoa da pelikulekin. Gertatzen zaizue, jartzen duenan, basado en hechos reales. Sartzen zaretela gehiago pelikulan. Bai, nire gertatu zait. Saiatzen naiz ez egiten ze, sin más. Baina hori esaten dizutenean, da como, benetan gertatu da, eta orduan zaude, hola, adi bezala. Eta bestekin sentitzeut ere antzeko gertatzen dela. Nik hemen kontatzen duena, kantu honetan kontatzen dudana, egia da, ez dut gezurrik esaten, baina esaten alnituen gezurrak. Baina kontua da, publikoak uste badu hori benetakoa dela, eragingo dio beste modu batean. Eta guztia esateko, niretzat izan zela kantu triste bat, eta gaur egun dela kantu alai bat. Eta kantu hola, polito bat, hola, kariñoa dio dana, ze honekin hasi zen pixkate ibilbediren bide hori. Pues por la gracia del salero, ama. Venga. Negua heldu zaigu bizkor, egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitu deitu, txiste bat musu bi pantailan, komete la vidaren bat. Disfruta de la vida, chaval. Zurea bukatu da, Bob Dylan ikusi genuen, oroitzen zara zeinen txarra. Bruce Springsteen nirekin ikusi, nahi zenuela badakit, el canto del lokoren bat, Iruñeko zezen plazan, Patti Smith Donostian eta Green Day Bartzelonan, musikaren aitarena, La Gracia y el Salero zureak, 11 kontzertu zurekin eta
orain malko eta irriak gaur etzaitut alboan distantzian eta ezinen dizut besarkadari musurik eman. Maite zaitu dala ez nizunik sekula esan. Hartu kantu hau maite zaitut baten gisan. Maite zaitut baten gisan. Baina hor zaude, baina hor zaude, baina hor zaude, nire kantu bakoitzean. Gaur etzaitu alboan distantzian eta ezinen dizu besarkadari musurik eman. Maite zaitu dala ez nizunik sekula esan. Hartu kantu hau maite zaitut baten gisan. Maite zaitut baten gisan. Maite zaitut baten gisan. Eskerrik asko. Sei disko dituzu ja, Bai, bai. 2019-2021 ibilbide direkin, 2019-2021, 2023, bi urterik behin, atera izan hori dizu, ze pasatzen da? Gauza asko pasatzen dira. Bai, egia da hartu genuela dinamika hori tipikoa da taldetan, ez? Bi urtean behin diskoa. Eta gehiago gurean, Durangoko azokarako diskoa, zagin zer. Eta ez dut diskoa aterako dut single bat egoteko, eta sartu ginen guera pixkate espiral horretan, egia ez ditugula atera disko. Atera ditugu beti hilabete arraroetan diskoak. Bueno, arraroetan, ezagit. Bueno, inguru... Bueno, ez, lehenen? Apirilean atera nuen bat, otsailean, bai, tipikoa izaten da uda eta gero, ez? Eta printzipioz orain sartuko gara dinamika horretan pixkat ere, bai. Eta printzipioz uda eta gero edo hasiko gara pixkat zulotik ateratzen. Gertatu zaigu gauzat, eta da, pasaitugula 2 urte azken kontzertutik, gutxi gora bera, eta ematen du igual publikoki edo sareetan pixkate desagertuta egon garela. Galdetu igute askok. Baina, eta zer moduz paroia, eta zer moduz, eta, bueno, egia esan egin dugu inoiz baino lan gehiago 2 urte hauetan, baina blokeo askorekin. Eta izan ditugu blokeo asko, eta izan ditugu eztabaida eta movida asko. Denak onerako, ez da zer gertatu taldean, eta denek ongi segitzen dugu. Baina hori kantu berri batzuk baitugu prest, laster hasiko gara grabatzen,
eta printzipioz disko berri bat bai, ez dakit oraindik exactamente noiz, baina bai, hor kantuak egiten eta ibili gara. Bigarren diskotik aurrera, Beltxarga beltzetik, zuk zeuk hartu zenuen grabatzeko ardura hori ere. Zaila egiten zaizu barnean egonda zure proiektuan, gaur egun gero eta jende gehiagok egiten du ez, bere bestia kantak grabatu, dena, iaia guztia. Baina urrengo bestean esatuzu, ez da gai honi buruzko, baina luzatu nahiko zenuke denbora grabatzen ari zarenean. Nola lortzen duzu hor? Oso zaila da. Eta horregatik erabaki dugu disko berri honetarako nik ez grabatzen. Bigarna eta hirugarna ere zuk grabatu. Bai. Nik grabatu eta guztion artean nahastu eta, denok egon gara prozesuan egin handi batean. Kontua da, asko izan dela, nik grabatzen ikasi dut, oso gazte sartu nintzen estudio batean aldiz, eta ezagit oso ongi zergatik, baina tokiaren gatik eta mai erraldoiekin eta pixkat harrituta, txikitatik. Estudiozka, bai. Eta horrean beti izan dut, ezagit, beti interesatu zait, eta txikitatik egon naiz, YouTubeen bideoak ikusten, nola grabatzen da gitarra bat, eta ezagit zer. Eta horrean ikasi duan guztia izan da horrela, eta asko intuizioz. Eta kantuak sortzeko momentuan ere bai, asko egiten dut intuizioz. Musika ikasketak ditut, eta ditugu taldean, baina ez dut, ez gara inoiz jarri, eta ez naiz inoiz jarri esatera, edo egitera gauza bat pentsatuz. Hemen erabiliko dut ezak izea akorde edo. Izan da intuizioz, eta orduan grabatzearen kontua ere bai. Orduan ikasi dut egiten eta huts egiten, eta orain entzuten dut diskori, eta zen dut, ze mierda nahasketa, eta orain egingo nuke beste modu batean. Ez egit, uste gertatzen zaiola mundu guztiari. Orduan zaila izan da, ze bai, momentu batean erabaki behar duzu kantua bukatua da, eta jazta. Zaila izan da, baina izan da oso polita. Eta asko baloratzen dugu taldean, nik bereziki, baina taldearen izenean ere hitz egiten dut. Asko baloratzen dugu erabaki izana, hartuko genuen bidea, izanen zela autogestioaren bidea, eta guk eginen genuela guztia. Orduan, kriston mobiak izan ditugu horrekin, eta zailtasun asko, eta eztabaida asko, eta gauzak kudeatu behar hori, baina ikasi dugu asko, eta oso pozik gaude horrekin. Orduan, aipatu jazu grabatzearena, baina lotura du ere kudeak eta guzti horrekin. Ze gaur egun, sematen du geroz eta gehiago sentitzen dut, nire iritzia dago, baina ikusten ditu ala talde asko oso hasieratik disketxetan eta manaierrekin eta ezagit. Eta ni izan naiz toki horretan altxaturekin, eta gainera ez ginen bat ere konstiente ze 14 urte genituen. Eta oso harreman ona izan genuen disketxekoekin, eta badu oraindik ere. Baina izan gara alde horretan ere bai, eta batzutan pena ematen dite ikustea talde hasi berri asko dagoela oso azkar edo iaia hasieratik bide hori hartzen. Pena ematen dit, sentitzen dut beste bideak ekartzen ditula beste gauza batzuk oso guapoak, eta asko balio dutenak bizitzarako, eta gauzak egitengo, eta ezagit. Pizkat letrei, heldu nahi diet, eta ametxek eta zuk egite dituzu, normalean. Asintzen pizkat irakurtzen, da batzuk esan hostia, iluna dira, asko. Baina, orain joko duzuna eta urrengoak joko duenak ez dauka bat ere antzik bien artean. Ez dakit hau urrengoa zuk idatzi duzun? Bai. Eta urrengoa? Ere bai. Kantatuko dituan guziak nik idatzitakoak, bai. Esan nuen, igual estilistiko izan daitekelako, desberdina edo. Zer bultzatzen zaitu idaztera, edo askotan da saiatzearena, ezina, saiatu, ezina, iluna... Beti esan dut hori, eta ohartu naiz ezetz. Azken hilabete hauetan buelta asko mandizkiot honi, eta ohartu naiz ezetz.
Ama hiltzenean horri buruz idatzi nuen, eta doluari buruz, eta galerari buruz. Horrek lagundu zian, hobeki egoten, edo behintzat hori kanporatzen. Baina ez nuen, egiten nuen oso modu azkarrean eta asko pentsatu gabe, eta orduan garai horretako kantu asko dira oso momentukoak eta ja. Orduan, altxaturen garaikoak ere pixkat horrela ziren, eta nik geroztik sinistu dut nire idazteko modua hori zela. Eta nik egingo nituela bestiak horrela. Ateratzen zera lehenengo gauza, bale, guai, aurrera. Eta azken diskonekin, kantu berriekin, letrekin izan ditugu, arazoak ez. Buelta gehiago edo eztabaida gehiago izan ditugu letren inguruan. Amets da ni baino askoz ere zorrotzagoa letrekin eta idazteko moduarekin. Eta orain arte ez diot inoiz kasurik egin edo beti izan da, hori da zure estiloa letrak egiteko eta hau da nirea eta asko hitz egin dugu honen inguruan azken aldian. Eta egin batean uste dut dela gauza bat oso lotuta dagoela ere ni gizon izatearekin eta bera emakume izatearekin. Eta asko hitz egin dugu hori taldean. Ze posizio hartzen duan nik eszenatoki batean, eta oso hasieratik hartu dudan ez posizio hori, frontmanaren posizio hori, eta aurrean egotearen zera hori, eta publikoak ere utzi didanez hori hartzen normal. Ipatu behar da, gaur egun ez duzuela horrela egiten. Lehen zuzinen horrean, baina gaur egun bostok zaudete. Bai, pixkat, ezakit, horri bueltak arabaki genuen ere formatu aldatzea. Baina hori, beti gona izen ez hor aurrean, eta publikoak esan dian ez guai egiten nuela, nik sinistu dut, eta orduan askotan egin ditut gauzak asko pentsatu gabe. Eta sinistu dut zela, hori zela nire modua letrak idazteko eta gauzak egiteko, eta ez, orain nabil pixkat horri buelta ematen, eta asko kostatu zait, hori frustrazioaren, ez nahiz oso ona, frustrazioa kudeatzen, eta orain nahi naiz pixkat horretan. Orduan letra asko, hasierako kantatuko dituan letra gehienak, dira pixkat horrela sortuak, eta orduan batzutan gertatzen dira esaldi batzuk daudela interesgarriak edo ideia batzuk, baina hori noizbait bukatzen da ere bai. Eta kantu asko idatzi ditut orain arte, eta orain idazten ditudanak edo orain idatziko ditudanak, saiatu behar naiz ere zerbait diferentea kontatzen, eta orduan letren kontuarekin azken aldian nabil pixkate horri bueltak ematen, eta bai, batzuk, orain joko duan kantuarena, ilunak dira zuretzat, hauek. Joko dituzun urrengo bi abestiak galdetu izut horregatik zein, biak zureak ziren edo biak norenak diren, oso desberdinak iruditzen zezkialako elkarren artean. Vale. Orduan ez nuke detektatuko zurea denik edo horregatik galdetu izut, hau iruditzen zait ilunagoa eta jarraian joko duzuna zehatzagoa da, ez dakit, gauza konkretuak ditu, oso desberdina da. Bai, iluna da, bueno... Bai, esan digute askotan garela talde triste bat, eta hori da gure motxila. Ez, baina gure motxila, gure motxila hori da, orduan hortik ateratzea oso zaila da. Atzo ginen Limbon, txorradak egiten, zen genuen ere pizkat hortik atera, eta gara talde, sin más, normal bat. Kontua da, hasierako diskoa bai izan zela, hori, galerari idatzitako kantuak eta dolu prozesua, eta hola, pixkat, emo, ez? Eta bigarrena ere hortik... garaian, ez? Bai, garaikoa. Bai. Eta, horri lotuta ere bai, beti sinistu dut, ibilbeditik ona, ibilbedirekin hasi nintzenean, gai naizela bakarrik idazteko kantuak gaizki nagoenean. Eta ari naiz horri ere bueltak ematen, eta saiatu naiz gauza... Zara hori esaten duena sola saldi. Bai. Horrekan Franek esianen ibilitako Zelandan esaten zuen, berak idazten duela gaizki dagoenean, ondo dagoenean, ez, ondo dagoenean, pues, pote bat hartzera baten dela. Ja, nik uste ban zaiola buelta horri, Osa, ez da positiboa hori, ze bestela, kontua da etiketa hori jarri digutela, eta kantu batzuk, bai, holakoak dira. Uts. Bai, uts.
Bueno, egia da, badiru diguk igual tristen aldeko apologia egiten dugula, orduan, ze Gogorka gonda, Izaki ere gonda eta Izakik badu horrelako ere ezaki segatik, baina bai, batzutan etiketa kontua ere, anari dator. Bai, ezakit, intensoak, ez, pizkat, edo... Bai, etiketa hori jarri zai ez? Gorkari beti izan zaio abesti tristeak egiteitula, edo goibelak, Izakik ere pizkatola komentatu zuen. Bai. Zui igual ere, baina gero urrengoa... Igual da, errazagoa delako kantu tristeak egitea, kantu alaiak baino, Oso zaila da, kantu alai, nire ustez, Oso zaila da kantu alai bat egitea, eta ez izatea melodia txorrada bat, edo, ez? Osa, izatea serioa eta alai aldi berean, oso komplikatua da. Eta melodia triste bati nola jarri letra alai bat? Bai. Akorde maiorrak, demora guztia. Bai, hori kurioso da, niri Thatchers adibidez iruditzen zait talde bat oso ongi kokatzen dena tristuraren eta alaitasunaren artean, ez dakit oso ongi nola egite duten, eta galdetu diet askotan, haiek ere ez dakite, baina ez dakit zer den, bai, triste baina pozik aldi berean. Eta iruditzen zait oso... Biak lortzen baituzu? Bai. Hau da, tristeago. Jonkei Samson eta Negaregi, eta ez dakit zuzaren ala ez naizen ni, saiatu naizinez baina ezin. Saiatu naizinez baina ezin, erantzune iskin egin. Itz gutxi besoetan, itz gutxi sorbaldetan, itz gutxi begipean, itz aski saietxetan. Itz aski saietxetan. Urrian olsit joan da zaroa, azalean kristal zatiak, bermerik ez dut baina, luzatu nahiko nuke denbora, gezurrik ez esan, itz gutxi besoetan, itz gutxi zimurretan, itz gutxi begipean, itz aski saietxetan. Itz aski saietxetan. Itz aski saietxetan. Itz aski saietxetan. Eskerrik asko. Kolaborazio zaleak zaretela ezin esan, ez? Ez gara. Eta gaur egun ematen ari diren horrela artisten arteko gero eta gehiago, ez dakik gero eta gehiago edo orain irudipen hori dut elkarlan horiek. Egia da igual garai, duela urte batzuk gehiago zen nik egite dut abesti bat, eta ditzen dut ez dakit nor abesti horretan kantatzeko estrofa bat eta estribillo bat. Niri formula hori ez edo gustatzen. Baina kantuak elkarrekin sortzarena bai.
iruditzen zait askoz interesgarriagoa eta berazgarriagoa bi taldeentzat, bi musikarientzat, komplikatuagoa ere bada, eta lan handiagoa egin behar da. Baina, bueno, gustatzen zaizkit olakoak. Batez ere espero ez ditudanean, ze askotan da profil oso antzekoa, baina hola musikari diferenteak direnean edo estilo oso ezberdinak, bai gustatzen zaizkit. Guk egiteko ez, egia ez ditugula asko egin. Eta ez ditugu eginen urrengo diskoan ere ez. Baina gehiago elkarlanean sortzearena, bai, hori egiten zaite, izen zaite oso guapoa. Begira, justo, bi letra hauek zureak dira da metxenak. Galderunen. Entzungo dugun urrengo letra, bueno, urrengo abestiak, eskerrak bideari du izena. Bai. Eta hemen gauza zatzetara jotzen duzu, idazteko bi modu oso desberdin dira, eta zer bilatzen duzu? Honek iruditzen kriston indarra duela, ez dakit gaur egun abusatzen ari den horretaz? Hoi idazteko modu honetaz? Bueno, ja, igual... Abusatzen edo ez dakit, baina erabiltzen dira gauza oso konkretuak, eta horrek badauka eragin handi bat, zuke imaginatu aldezulako, ez? Edo imaginatzen dugulako, idazten dituzu. Ia, igual garaian ere abusatzen zen, eta ni ez nintzen konstiente. Pentsatzen nahi nintzen, zein da galdera? Bai, idazteko modu diferente hori, ez? Ja, igual dago modan, orain bizkate... Bueno, ez da oraingoa, 2008 batekoa da bestia. Kantua bai, hori da. Orain 2008an igual gehiago, ez? Bai, oza, banuen beti buruan eta izan dut eta uste dute funtzionatzen duela horrek. Gauza oso konkretuak kontatzen dituzunean eta oso pertsonalak. Eta lekuak. Eta lekuak, bai. Edo izenak, edo... Jendea normalean ez doa, oza, bere buruan ez doa toki hoietara eta gauza hoietara. Doa haientzat toki hoiek diren horretara, ez? Oza, amaren kantuan aipatzen ditut kontzertu batzuk. Nire amarekin ikusi nituenak, zuek ezareten nire amarekin kontzertu horietan egon. Espero ez. Baina, seguraski egon zarete zuen amarekin, edo zuen lagun batekin, edo guraso batekin, edo lehengusuarekin kontzertu batzuetan. Eta orduan horituko zarete kontzertu horiekin. Nik esaten modut kontzertu bat, pues, bueno, ere balio du, baina oso zehatz jokatuta, ezagit, horrek eramaten zaitu beste toki batera. Sentsazio, ezagit, izan dut beti sentsazio hori. Eta kantuenekin ere gertatu da pixkate hori, bueno, ez, amaren kantuarekin gertatu zitzegun manesek idatzi zegula, azpeititik, kantu honetan esaten dut. Esan ez bera entzat eta bere sementzat importantea zela ama kantua, galdu zutelako ama garai horretan eta. Eta niari nintzen nire amari buruz. Ez nuen egin nahi maitasunaren apologia bat, eta ez, nintzen nire mobida txikia kontatzen. Eta bapatean ikusi nuen bazuela eragina. Eta igual ez dela inbeste... Osa, dira gauza konkretuak esatea, baina ez... ezagit. Konkretuak eta txikiak. Esango nuke, ez? Ze esaten alduzu... ezagit. Gora maitasuna. Da gauza oso konkretu bat, baina oso orokorraldi berean. Ez, Eta zer da, eskerrak bideari zer da, zuk orain arte egindakoari edo amari ere bai izan dako? Garai horretan, hau da, bigarren diskokoa, Beltxarga Beltzakoa, bai. Ba, momentu horretar arte bizi izan dituen gauza batzuei eskerrak emateko. Orain ikusten dut morarekin eta esan dut, gaur egun ez nuke hau idatziko, baina momentuan zen gure erroioa eta geunden horre bidearen kontu horretan eta bueno, nik hori, hemen pixkat apunta dut, atoda hostiagoa zen mundu honetan, ez, ataratu zu diskoa, hori izan duzuna, hartzen duzu karreria hori, edo sartzen zara espira horretan, bat, edo hurrengoa, jiran urte bete, berriro diskoa, berriro gira, berriro diskoa, berriro gira, eta zara konturatzen, altxatun gertatu zitzaizu, baina, bueno, segurenik, artista asko ez da konturatzen, egindako bideaz, ez? Eta horrestia zatea, Bai, aipatzen dira batez ere, osea, dira gauza, berriz ere oso konkretuak, baina manesen movida hori. Bueno, beste gauza batzuk,
eske kontatzen baitut galtzen du ere pixkat gerrazia, ez? Azaltzen hori gertatzen zait asko. Azaltzen baitut gehiegi abestiak, sentitzen dut zer? Norbaitek esan zian dela mago batek bere trukoa. Bai, pixkat. Karo, a ber, aipatzei du gauza oso konkretuak, orduan jendeak ulertuko ditu. Baina metaforaren bat erabiltzen badut, eta azaltzen badut, zuentzatia kantu horrek ez du graziarik. Gertatu zitzaidan Olaiarekin, nietzat bere kantu bat zen mobila bat, eta nik horrela ulertzen nuen, eta gustatzen zitzaidan horrela, bera ikustera joan nintzen Gaiarrera, kontatu zuen kantu horren atzean zer zegoen, eta zegoen oso urruti, nik nuen buruan nuenetik. Eta orduan niretzadia kantu horrek, pues, ez du... Zentzu bera. Bai, eta pena ematen dit. Orduan, nahiago dut askotan, ez denean gehiegi kontatzen. Bueno, orduan hemen gidoia botako porkula hartzen. Ez. Kontatuko izkizu gauza batzuk, eta edo gezurra esango dizuet, eta jazta. Osinaga hauek, baina, eta horrekoan ere, Osinaga etorri zen beste Osinaga bat, eta berak ere gidoiarekin ja nahiko aldaun eman zizkian. Ez, zu galdetu, bai, erantzun. Eskerrak bideari. Venga, kantatu nahi bauzu, pixkat. Uda korrika zebian ta gu esperoan dena eginda algen eukan dena bukatu da Azpeititik mezu bat manez julenekain Bezkaferik ez baina maitasuna tonaka Baionako lehioan Otsaiak 11 Kafeak ta balalaika Ta bilagun zakuan Ireki ez izteko denbora zaindu irri egiten ikusi zaitu Iruñeko balkoian San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina Alboan bilagun Irun berri niraia Lagunak etxean Bidatozkit burura Eta
zigarroaren kea. Ireki ez izteko denbora zaindu aita ama zuena da garaipena eskerrak bideari ta eskerrak eskerrak bideari ta eskerrak. A ver, kantatu zuek bizkat, ere? Eskerrak bideari ta eskerrak. Zaudete oso motibatuta, ez? Eskerrak bideari ta eskerrak. Eskerrik asko. Bai, egia garai hauetakoak zirela, hola, pop kantuak hola oso mitik. Orain ez dituzke usain zaite hau egitea ze ohitu gara kantuak iotzeaz elkarrekin eta beti azkenaldian gitarra elektrikoarekin ibili naiz beti. Baina beti sortu izan ditut hola bestiak. Orduan gaurkoan da pixkat etxean manengo bezala hola jotzen zuentzat. Eta bai, sin más, ilusioa egiten dira. Ba, itzultzea, hasierara. 2019an, bueno, eta zenuten diska, sortu ezakit bilbedi noi sortu zen, 2019 18ko uztailan, elkartu ginen lehen aldiz, baina lehenen txaioa bostok elkarrekin, izan zen 2019ko urtarrian. Eta diskoa grabatu genuen maiatzean, nabaritzen da gero diskoan, hori? Oso azkar eta oso denbora gutxian, egin genuen bai. Zuek ere estena berria zarete? Orain ja espero ez. Ez? Bueno, a ver, diot. Batez ere pandemiaz geroztik, sortu den, bueno, ez dakit, bai. Pues lehioak ireki dira pixka bat Euskal Herrian, ez? Bai, bai. Hor kokatzen duzu zuen burua, hori galdetu nahi zuen. Edo nun kokatzen duzu zuen burua? Ez dakigu oso ongi. Askotan etiketen kontua ez denez taldeek haien buruari jartzen diotena, normalean tipikoa da egotea deseroso mandizuten etiketa horrekin, ez? Eta beti talde guztiek esan dut. Esan digute galera zakizer, baina eta guk ere egiten dugu hori. Osea, berriak izan ginen momentu batean, eta 2021 batean beltxarga beltzarekin izan genuen nolako boom hori, ez? Pues, justo hilabete berean atera zen Thatchersen EPA eta Chill Mafiaren lehenengo diskoa denak Iruñan hilabete berean eta horri izan zen bizkat hori. Baina oso ezberdin. Bai. Baina guk ez genuen ezer egin hori hola gertatzeko. Igual ematen du baietze kanpotik, baina guretzat izan zen sorpresa bat. Kontua da jende batek eman ziola horri bombo edo, zein nola esan. Eta orduan hor kokatu gaituzte. Trap radikal basko. Eta eroso gara horre, eta gaude, eta ilusia egiten digu. Baina ja gaur egun ez dakit garen estena berria, ez? Gehiago zen nun kokatzen duzen zeu burua, gero azkenengo diskoan berriz, goldea du izen azkenengo diskoak, 2023koa da, eta hor, ez dakite izen burua horregatik den edo ez, baina bueno, goldea da, nekazariek erabiltzen zuten tresna bat, eta ez, lurra mugitzeko, edo aldatzeko, eta horren arira zetorren pixka bat, aldatzeko beharra edo zergatik izena. Izena
hori aretak azalduko luke perfectamente ze bere movida da pixka bat. Baina, ibili zen master bat egiten garai horretan, eta ezagit, ikasgai batean bazen, masterra zen gestión cultural edo una movida. Eta bazen la teoria del arado edo goldearen teoria edo. Básicamente da tradizioa eta modernitatea eta ez, aspaldi gure inguruan asko eta gehiagira biltzen diren hitzak, baina nola funtzionatu behar luke kulturak eta tradizioa nola erabili beharko genuke gauzak egiteko gaur egun eta aipatzen du funtzionatzeko modua dela golde baten antzera, osea goldeak lurra iraultzen du, baina da lur bera. Kontua da mugimenduak egiten duela gero lur hori izatea nola esaten da? Baliagarri gauzak ateratzeko bertatik. Eta gustatu zitzaigun ideia hori, eta guk ere ulertzen genuelako horrela pixkate ezakit, musika egiteko modua eta gauzak egiteko modua pixkate nahaztu eta ez dugu inoiz, ez dut uste inoiz esango dugunik hau da zerbait superberritzailea eta sentitzen dugu ere dena sortua dela eta dena dela kopiatzea batean. Eta ordan lortu behar duzula dauden gauzetatik zure interesekoa hartu eta moldatu eta gauza berriak sortu. Modu batera bada, ez? Zan edut, beraik, zuk lehenengo diskoa, lehenengo diskoa atera zenuenean, bazen ditu 19 urte? 21 urte. Eta adin horretan testosterona beteta, bueno, ez, igual ez, baina zan du garai horretan horrelako estilo bat, horrelako kantuak egiteak, badu... Ezakit berezitasun bat dela uste dut, ez? Ezakit hori zergatik den, askotan pentsatu dut horretan ere bai. Mitiko ez, taldeek, baina taldeek egiten, musikariek, ezakit, lehen proiektuetan egite dituzte gauza kaineroagoak, ez? Eta gero, batean, nik ere berdin egin dut, baina kontua hasi nintzen oso gazte. Horran oso gazte ere hasi naiz beste mobila egiten. Baina bai, antzeko bidea da. Bai, Eta berriro gorka etorri zen burura, hasi nintzen disko berriko izenburuak irakurtzen, eta denak dira norena, zerena, norena, aitzurrarena, lokatzarena, bai? Eta esan nun, aurreratu zineten. Bai. Zergatik izenburu guzti zerena, norena? Ez dugu inoiz egin disko kontzeptualik, eta beti izan dira kantuen bildumak, eta sortu ditugu kantuak eta gero elkartu ditugu, eta orduan hasi gara pentsatzen zerk batzen dituen kantu guztiak. Eta horratera ira, beltxarga beltzaren ideia, goldearen ideia. Eta goldean, hori, hola zen, eta ezagit, uste izan zena ametsen ideia bat, batasuna emateko bizkate diskoari, eta... Edo ez dakizuelako, musikarik ez dakizuelako, nola Kristo oso zaila da, oso zaila da. Normalen eukitzen dituztelako, horrela, berria bat, berria bi, ez dakizer, ez? Bai, eta gainera ere, bai, nik beti jarri izenburua kantuei, estribilloko bi hitzartu eta, oiek, eta ametxo horrekin aserretzen da pila bat. Eta esan dugu, izenburuak ere badu garrantzia eta askotan ez diogu ematen, eta... Eta horrela deitzen diozu gero zuek setlistean? Ez. Ez, goldearena da goldea, sakentzen diogu... Bai. Eta hori, izan zen pixkat batasuna emateko, eta estetikoki ere iruditzen zitzegulako... polita zela. Egia da gero, gorkak egin zula bere diskoan antzeko zerbait, baina, klaro, guez ginen ere lehenak izan, ere kopiatu dugu. Eta hori itzen naiz, Berde Pratoren diskoa genuela horre, ez?
aitaren kanta, ez dakit noren kanta, eta bai. Aitzurrarena. Aitzurrarena. Eta gertatzen zait gauza bat kantu hauekin, orain jotzen eta etxean entzaiatzen ohartu naiz. Kantu hauen goldearako sortu nituen kantuak, nik sortu nituenak behintzat, sortu nituen ja gitarra elektrikoarekin. Eta sortu hasi gara hortik, bai, goldeatik aurrera, gehienetan egite ditu kantuak elkarrekin. Orduan hasieratik badago taldea jotzen. Orduan batean hau entzaiatzen etxean, sentidu naiz oso bakarrik. Eta oso, bai. Eta taldi berean iruditu zait guapoa. Igual publikoaren zatez hain beste. Baina, ze ematen du, da txorra bat abestia, bai. Osa, txorra bat da. Baina, justo, kantu honek badu pizkat deserosotasun puntu hori, edo hori da bilatu nahi nuena pizkat kantuarekin. Orduan, izaiteke pizkat deserosoa, ez aldatzen. Eta etengabe da gauza bera. Eta letran aipatzen dena ere bai. Orduan, bueno, badu, hola justifikatzen dut. Eta gero ezin didazu zer esan. Kolpatu tatzera bota, kolpatu tatzera bota, etengabe atzera bota, etengabe atzera bota. Sartzeko atera behar, ateratzeko ustu behar, usteko kolpatu behar, aitzur bat, zaintzeko hasi behar, hazteko itxoin behar, itxoiteko denbora behar, aitzur bat. Izan da deserosoa pixka bat, ez? Hori izan... Baina 2 minutu edo disko. Bai, oso motza. Urrengo bestean lokatzarena da, eta pixkat aurretik ere komentatu duzu, baina gaur egun zer da zuentzako talde bezala. Esan duzu positibotzat edo ulertu zut, baina ez zeueko karrik, baina gaur egun ia denetarik egin behar duzu taldeok. Ez? Osa, musika egin, grabatu, zuk zeuk egin duzu, grabatu, diseinuak, kontzertuak lotu, estea... Lokatzez gainezka etxea ibaiak ez estanda egin du, eta gurea zen ardura. Bai. Bai, hori da, pixka. Eia egin behar dugula denetarik. Eta kontua da, Zabornan Euskal Herriko, baina munduko talde gehienak ez dira hortaz bizi. Eta hau da gustuko dugun zerbait, eta normalean hori izaten da talde gehienen egoera. Orduan gainera egin behar izatea gauza guzti horiek, ez? Musika sortzeaz eta jotzeaz aparte egin behar izatea beste kontu guztiak. Baina hola tokatzen da, eta ematen du horri aurre egiteko modu bakarra da dela edo egitea, eta ikasi egiten. Edo lehen esan duena, disketxe batekin sartu, edo manager batekin sartu, eta ni nahi dut jo, eta beste guztia beste batzuen esku utzi. Eta, ez dakit, sentitzen dut bi posizioak onak direla, eta hortaz bizi nahi bauzu, seguraski errazago izanen duzu
hola jokatuta, ez? Eta industrian sartuta guztiz. Baina errealistak izan da, ia ezinezkoa da. Gurean eta oso jende gutxi dago, eta oso egoera prekarioan, eta... Izango nizun, prekaritate hori ere, nola, ez azkenean gehienok edo lan bat duzue? Bai. Eta hau, bueno, askoek ez dakite zenbat lan egin behar den horrelako, edo, bueno, edozein proiektu aurrera ateratzeko, ez? Baina, Bai, gauza asko egin behar dira, bai. Bai, batez ere, batez ere delako lan bat ezin dena zenbatu. Eta ezin dena, ezin da produktibitatearen marko horrekin aztertu. Hemen gaztetxean, erosi behar duzue edaria, kontzertu bat dagoelako eta saldu behar duzuelako edaria, eta edaria da fisikoa, eta saltzen duzu eta irabazen duzu dirua, eta trukean dago zerbait fisikoa eta eragiten duena, eta kontzertuekin eta musikarekin arraroagoa da, artearekin, orokorrean. Ze ez da zerbait ukitzen aldena, eta orduan oso zaila da horri prezio bat jartzea, ze, klaro, lana zer da, jotzea kontzertua, ez? Edo, baina, klaro, lana da, abestiak sortzea, instrumentuak erostea, entsaioak, furgoneta, gasolina, denbora, kontzertu bat da ordu eta laurden, baina horren atzean daude ordu pila bat. Kontua da ikusten dena, dela ikusten den zerbait, entzuten den zerbait, eta desagertzen dena. Ez bada grabatzen, gaurko bezala. Desagertzen da. Orduan, oso zaila da modu duinean horretan aritzea, ez? Eta beti idazen diozu ezakit zetalderi jotzeko, ez? Kontzertuak antolatzen eta eskatu dute ezakit 4.000 euro. Eta, baina nola eskatuko dute 4.000 euro. Eta, hau da, lokura bat, ezakit zer. Oso komplikatua da. Oso komplikatua da, eta orokorrean ez gara hartzen, baina diru hoiek, kantitate hoiek gero ez dira, ezakit. Bueno, sin más, ari naiz gehiagin luzatzen. Prekario dela. Jendeak ikusten dituenan katxeak eta hori gertatu izan da, katxeak ikusten ditut, eta nola eskatzen dute hauek ez dakizen mamila, ez? Bai. Eta, karo, ez dago bakarrik, zatute ordu batean kobratzen dute hori? Bai, hori da. Ordu batean kobratzen duzuna, klaro. Eta gero beste arazo bat dago, eta da, musikarion artean ez dugula asko hitz egiten honi buruz. Hori asko ibilbedikoekin eta lagun batzuekin eta askotan esan dugu, hostia, falta da ere pixkat. Nik ez dakit ze taldek zenbat kobratzen duen, eta ez da morboa. Da, benetan jakitea, ze igual batean esaten aldiazu zakin hori, ostia, kobratzen alduzu gehiago, ze besteak begira zenbat eska. Ez dakit, ez dugu hitz egiten honi buruz, ze da oraindik ere gai pixkate tabua, eta orduan zaila, orduan guk erabaki genuen guk kudeatzea, ze horrela ez gara inorekin mobidetan sartzen, mobila guztiak guretzako, galtzen dugunean galtzen dugu, eta irabazten dugunean irabazten dugu. Orduan, sentitzen dugu oraindik ere hori dela gure bidea, errespetatuz beste batzuek hartzen aldutena, eta aldi berean ere animatuz jendea bide horretan behintzat saiatzera, ze ikasten dira gauza asko. Eta Ibaiak estanda egiten badu, zuena zen ardura. Nahi. Lokatzarena? Venga. Hemen tematu ginen pixkat diskonetan gauza hola naturalekin, eta ez? Bai, aitzurra. Bai, oso lurrekoa da Goldea disko. Zuten Iruñeko batzuek... Claro, eske ez gara, hori da beste kontu bat. Iriko batzuk Goldea izketan... Ja, bai, baina taldea Iruñekoa da, zuentzat ibilbedi Iruñekoa da, ezagutzen zenuten taldea aurretik, batzuk. Bai, eta zuentzat Iruñekoa da taldea. Bai, ez? Bai. Nafarra, Nafarra, Ez que esaten digut askotan Iruñekoa. Eta, bueno, venga, vale. Esan hartuko dugu, baina ez, berez
Ni Iruñan jaio nintzen, baina Irunberrin bizi naiz, eta Irunberrikoa naizela esaten dut. Javier Zangozakoa da, Eder Herriberrikoa da, eta Ametxetareta Iruñekoak dira. Osa, taldetik 2 dira Iruñekoak. Eta gara. Eta ensaiatzen dugu Irunberrin, eta orduan Goldearen zera hau, eta diskoaren portada, eta barruko argazki batzuk, eta dira gure ingurukoak, Irunberrin inguruko argazki aereoak edo. Orduan lurrarekin oso lotuta dago, inguru horretan sortu delako eta bizkate horretik. Orduan, nahi bauzu Iruñeko taldea, eta bestela Nafarroakoa, ez dakit. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak eztanda egin du. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten. Indartu leiotateak, lokatzari lekurik ez uzten. Ta berriro zaitu dala hemen, kolpe bat ez dena lokazten, baina behin betiko ez da ezer, lokatzak utxunea bete arren. Lokatzak kanporatera, baina berdin duia da, horma nola lokatzaz, barnea markaz betea da. Horma nola lokatzaz, barnea markaz, horma nola lokatzaz, barnea markaz. Horma nola lokatzaz, barnea markaz. Horma nola lokatzaz, barnea markaz. Eskerrik asko. Zure hitz batzuk irakurriko ditut. Vale? Aitzak... Ez letrak. Vale, markatu. Niri iruditzen zait gaur egun euskaraz egiten diren gauza asko musikalki edo estetikoki oso txarrak direla, baina ezin da publikoki esan. Euskaraz baldin bada, automatikoki ontzat ematen da. Musikarien artean bai hitz egiten du horri buruz eta kritika egiten da, baina publikoki ezin da esan. Eta esan nuen. Horia 2020koa. Bai, horretzen naiz. Izan dituen mobiak, elkarrizketa... Eta ondoren, diozu, leku euskaldunetatik kantatzen dutenek ez dute guk bezala ikusten. Izarorentzat adibidez, euskaraz kantatzea normala da, eta horrez gain ingelesez edo gaztelanez abesten du. Oso ongi, nahi duzun egin, baina horre euskarak indarra galtzen du, nolabait. Ongi dago euskaraz ez dakitenek zerbait galtzen ari direla sentitzea.
eztabaida hori ere hor dago, eta Iruñerrian diren talde asko euskaren aldeko autua egin dute. Osea, oraindik ere ados nago 2008ko Ibai horrekin. Hau bai lokatza. Bai. Osea, hau esan nuen beltxarga beltza atera baino lehen. Eta atera zenean, batean atera ziren beste talde batzuk, eta hori Txit Mafiaren kontua da. Eta hau geratu zen pixkate atzera, eta oroitzen naiz momentu horretan, hau da, txorrada bat, baina Twitterren eta jende askok erantzun zuen eta nire kontra pixkat, eta erantzun zuten batzuek, gero, jakin dut, direla gure fanak edo, bueno, segitu dutela gure musika eta izan zen justo garai horretan, aldaketaren garai horretan. Ez dakit, zen pixkat ere polemika sortzagatik, pixkat edo hitzegitagatik. Oraindik ere sentitzen dut bombo gehiegi ematen zaiola Euskara kantatze hutsak Bai, totalmente. Baina nire sartzen naiz hor, Osa, nire gure musika ere ez da kritikatua izan. Nik dakidala publikoki ezakit, berrian artikulu batean edo Twitterren ongi azaldua zergatik eta gurea ere ez da izan. Ordan sentitzen dut falta dela kritika orokorrean. Osea, horren atzean dagoena niretzat da hori. Falta dela kritika orokorrean Euskal Herrian. Ze oraindik ere badugu pixkat igual komplejo hori, ez? Txikitasunaren zera hori orduan txalotu behar da eta edo zer gauza, benga bai, guai, zakizer. Eta orain falta da hori. Eta hau esaten dut, jakinda niri ere etortzen altzaidala kritika hori. Eta pixkat beldur horrekin ere bai. Baina bai, ideia pixkat hori zen. Eta euskararen kontua, bueno, ez dakit. Bueno, arrazoi puntu bat ere baduzu, ez? Zuek autu bat egiten duzu pues inguru euskaldun batean bizi ez baldin bazara, autua ere bada, eta inguru euskaldunago batean bizi baldin bazara. Niri molestatzen didanak edo ulertzen ez dudana da, batzuetan entzun dituala talde batzuk esanez, modu naturalean ateratzen zaiela ingelesez kantatzea, edo euskaraz kantatzea, edo espainolez kantatzea. Eta, sin más, ez du sinisten. Ze hola, batean agertzen zaizu hizkuntza bat, eta idazten zu hizkuntza horretan, uste dut ez dela naturala. Da autu bat, eta autu bat izan da guai dago ere autu hori. Hartu nahi duzun autua, eta denak dira zilegi, eta denak daude ongi. Kontua diskurtsoan niretzat ezin dela izan, hau da natural, eta ateratzen zaitola egitea, eta ezagit, uste dut denok hautatzen dugula ze hizkuntzatan kantatu. Eta konstiente gara ze hizkuntzatan kantatzen ari garen. Sin más, hori zen laburpena. Hautatzen duzu ez norabidea. Bai, venga ba. Norabidearena. Afinatu behar dut. Gero berez pentsatuko duzu, letrei buruz ez ditezen galdetu. Ongi, hobe. Bestela igual zuri olaiarekin bezala pesatuko zait. Zer? Explikatzen. Claro. Galdetu zenidan nondik iristen den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdetu zenidan bide laburra zein den. Galdetu zenidan baina erantzunik ez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria, berandu da. Galdera bat
ta espero etzen nuen erantzuna, gaur eta orainez. Eskatu zenidan ta eskaintzekorik ez, eskatu zenidan ta emateko deus ez, eskatu zenidan ta eskaintzekorik ez, eskatu zenidan ta emateko deus ez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria, berandu da. Galdera bat ta espero etzen nuen erantzuna, gaur eta orainez. Eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko, 2026an berriz ere bueltan ikusiko zaituztegulakoan. 2000 esan duzu? 26an, izan like? Ezagit. Bai, deia urte bukaeran edo disko ateratzea eta kontzertuekin hastea eta ezakik osongi, baina... Azkenengo abestia berri, abesti berri bat izango da. Ez du inork entzun? Bueno, zuk taldekideek. Eta bukatuko duzu beste osinaga bateko esala iaia grazia indit, izenbura du dena pasatzen da, eta Inesek ere bukatu zuen dena aldatzen da. Bai, hasieran zen dena bukatzen da. Eta bai, justo ametxek, esan zian, Ibai, Inesek badu kantu bat, dena aldatzen da. Da oso antzeko ezagitzen, ja. Bai. Osinaga garriko du. Bai. Eta, oraingo zeitzen da dena pasatzen da, ez dakigu nola dituko den. Eta hau da, badibide bat hori letren kontuarena, orain arte egon naiz beti idazten bakarrik eta hau da letra eta listo, eta oso lehenengo momentukoa eta intuizioak beti agintzen duena eta pixkarroi horretan. Eta diskonetan letra batzuk nik egin ditut, beste batzuk ametxek, baina izan dugu aholkularitza edo letrekin, eta orduan eskertu behar diote ametxi laguntza, ze asko lagundu dit. Batzutan komplikatu izan da ere, zen orbait sartzen denean zure zera batean, ez? Letrak eta beti letren kontua da oso pertsonal, ez dakiz zer, movida hori. Orduan, zaila izaten da, baina oso pozik nago emaitzarekin eta beste kantu batzuen letrekin eta. Eta horregatik ekarri nahi nuen, pixkate ikusteko ere ez gaudela geldi. Eta... Listo, ez? Joko dut. Postdata, haure, beste elkarrizketa batetik hartutako eta grazia izan. Postdata, kazetari oharra. Baina nik ez nuen hori esan, Ez? Ez. Bale. Hori izen, autotunea ez da berrikuntza. Bai. Ez, hori da, egin zigutela argian disko kritika. Eta kritikariak jartzen zuen bukaeran... bukaeran agertzen bai. Esan dut, hau jarri du. Eta hori da, 2021-koa. Osa, 2021-an, ja oharra zen autotunea, ja ez da. Osa, ja da zerbait gure artean dagoena, eta ja. Ez da berrikuntza, ez. Pues orain nik ere, 2026an, orain dik badien Bueno, eskerrik asko Ibai etortzeagatik. Bai, zuei. Eskerrik asko zuei ere bai etortzeagatik, eta beti bezala, pues eskertu gurengo udalari, araieko udalari, aikari, eta zipote guztia montatzen laguntzen dian Beñati,
Ba, berari ere txalo bero bat, eta iratiri gabontza guztiagatik.